lehenik goazen gogoratzera piztiaren historia. Zuen atzetik dagoen mendi horretan, iruratzi elkarrazkal mendian, hor bizi omen da piztia. Inork ez daki nolakoa den. Batzuek diote izugarrizko txoria dela. Beste batzuek sugea dela. Eta beste batzuek ugaztuna darduna. Ilunda ta domaikian guztiok urduri gera. Ausardiz joka ezagun bada, goazen borrokatzera. Piztian kontra borrokatzeko, elkartuz denok batera. Urren urtean ez etortzeko, gureak bortzaz hiltzera. Makillak eta aizkorak hartu, tagoazen arrapatzera, tagoazen arrapatzera. Todos estamos en peligro.